Deslaian ekoizpenak, Lekitxo eta Donosti bitxartian kokatzen da ekoiztetxe bat da, ikusentzunezkoen ekoiztetxea, eta, mota askotako produkzioak eta ekoizpenak eitzen dugu, baina pixkate gu bereizten gaitxuna da, musikan edo musika arluan, musika industrian eta musika akademikoan zentratutako ekoizpenak eitzen dugu zela. Nire kasuan, pixkate negozio hau martxan jartzen nik uste dute bultzatu guztana izan zala, nik betidanik eukidoten interes bat ikusentzunezkoen arluarekiko, bideoen arluarekiko eta baitxa soinuan arluarekiko. Osa, ni formazioz berez musikuanaz, baitxa be ingenieritzako urte batzu daukatezen ja, orduan, pixkaten jotena da, nire alderdi teknikoa eta alderdi artistikoa guztartu, eta hau da pixkate negozio hau sortzera bultzatu nabena. Ni pentsatzen dute oroar nahiko harrera ona eukidogula hasieran, ondino, hasten gagoz, baina egisa da sorpresa positiboak eukidogu zela, adibidez Lehartibaiko ekintzaien sari bat jaso dugu aurten, eta, sorpresa nahi izan da, zike gutzako hasiera hau nahiko ondo, eta, esperantzatxu. Ekintzaile izatea pentsatzen da pertsona bateri, mongo nutzen alkua izango zen, aprobetxateko eta benetan juteko Lehartibai fundazioa moduko ekintzaile eta agentzietara, ze bertan ali izango dago ikusi bere ideia benetan egin aldaben, eta posible bada laguntzia bertan jasoko dago benetan bere ideia hori martxan ipini izateko, hasi que benetan hori da gomendatuko nutzena.